Ai ba, era, hemen daude beste bi. Zea diote di hemen 20 urte setzin da lotan, Guai dala 20 urte hasi gauze eta guai hemen daude lotan. Ala, muitxu, venga, zain jozu, muitxu. Ala, venga, muitxu. Zea izari hemen, 20 urtez lotan, venga, muitxu. Muitxu, gare jeda muitzeko, Egun hartan elurre eta urille eta aizi ezon. Muitxu, guai egualde hona dau beie. Ala, muitxu, guazen. Ala, guazen, venga. Ile, beie ez jo, beste 20 urtez, horretzin da, muitxu. Muitxu, ala, guazen. Ala, jo, zain jozu, jo. Zordu da. A ber, zer du da? Kelia nun gauz. A ber, turno ez da duki? Turnokoak ameneko modira, Ni itzali batetara nahi nago. Piba, bero kontzertuk eta da hause, itzalen igualez, Zer baitxe balen? Ai, ama. Arek Andrik izan dau? Ebrisa eta Dura esan itxen. Ez da gizerro gehi urte. Egoazen kapinera, igual, Ni pizkarra da sentitzen aziz, no? Oso kokatuta hemen. 20 urte zarro sentitzen. Hori? Zer da? Osa, basuren mobilea zer da hori? Loretxo egin. Gaztiak! Hor zeito paudio. Garbitzen. Vale. Kotxe bat, favorez! Yoga. Kotxe bat! Ei! Epa! Nundauz gaztiak? Irurtzunen? Ba, irurtzunen gara etxuan seguaz? Venga? Gaztiak! Aupa. Zer zari, topagunekuak? Gazte martxakoak, 2005. 2005? Zean gara, 20 urte lo itxarrin? Kelia da. Eta zemi guguko hain. Zer erretxe da? Zer zerrengo? Ez que irurtzuna da, ez duz agutzen inor, ez dago gazterik. Zuek lanean. Hala. Kaixo gaztiok! Gaur, lehenengo eguna, gazte martxan. Egunon, 20 urte pasa dauz txarrin lo, eta gaur esnatu gara, eta ja biharrian ipini gaitxue gazte honek. Eta bueno, ikusiko guia ze pasaren dan ongo 3 egunetan, ez? Kriston energiakin gauz, eta tope, abertzenan funtzionaten da benonek, ez? Ba hori, hasi da 2015ko Gazte martxako jarraipena!
Kaixo. Kaixo. Aupa. Kaixo, vaselina pizka. Ez que pizka zikutxu zao ze. Zer irutzen jatzu bilbidea. Bueno, guaingo oso ondo. Bueno, ondo. Aizan, ondo. Esan Pamplona sortzi dira. Pamplona. Ei, hartu. Tipi tapa! Kontuz dronakin. Kontuz. Beitu. Bakizu zer da nau? Dronan kaka. Dronen kaka! Azai zola zen, nola zoia zu, baina prixiaz. Zer da drona? Bastakit, kaka egiten duen animalin bat, ola, egarari, Ama betxarri erasun zan, igual ezagutzen dut. Kontxi. Kontxi. Bai, Etxebarria, Kontxi Etxebarria. Hori zer da, esterilie edo arrautzak ajie? Eta hon, prozesu eratzailean elkarrizketia. Bueno, gure hitzaldian, prozesu eratzailea Euskal Herrian autogestioaren dimentsio berriak, horre egon gara hitz egiten apur bat gazteon papera zein izan behar den prozesu eratzaile berri honetan, ez? Azken finean guk gazte bezala ulertzen dugu autogestiotik egin behar dugun prozesu bat dela, eta zentzu horretan gazteon artean erabakiko edo egingo dugun prozesu bat izango da, ez? Eta zentzu horretan oso interesgarriak izan daitezken proiektu ezberdinetan, proiektu ezberdinen inguruan aritu gara. Egon gaitza egiten gazteon papera estatu gintza batean, nola herri boteretikan antolatu behar dugun, eta nola hasi behar garen sortzen egitura bai estatal, baina baita ekonomiko propioak. Eta horre, ondia pixkat esperientziatzu kontatzen kooperatiben sorrearen inguruan. Azkenen finean, ondorio nagusia izan da, orain arte gaztetxetan egin duguna edo gaztetxeen logika edatzea beste bizitzako beste esparru guztietara. Izan bagera gai kolektiboki antolatu eta borrokatzeko gune autogestionatuak sortzeko, nola kolektiboki antolatu eta borrokatu ere, gure bizitzak ere beste modu batean antolatzeko, eta hori modu antolatu batean, modu kolektibo batean, nola izan prozeso bat sortzeko biharko Euskal Herria. Zoiaz holan Azte martxile, zora garrile! Arratzaldeon, gaur Irurtzunen gaude eta mini ajurianea bat aurkitu dugu akanpalekuan. Hau, kamisetia eta hau nera zara. Eta kontua komentagaitxu herriko batzuk albergia zabaldu da dela gaztiantzako. Eta goiaz galdetzen, ia zein dan animaua, antiza dana eta akanpalekuan ez da dena loen. Ia zer nahi dozu nahi? Kanpinean loen? Albergean, Albergean, bai. Txiribuelta batein eskero, albergian nengo duzuelo, bestela, hemen kanpin sarrian. Txiribuelta, txorikaka. Konturatu zari ez zuen kanpinak txorizen kaka daukola? Ez esan. Azako txorikaka. Ez da ingrabea, Ez baitu molestatzen. Ez da gure tenda. Bakixu zelan dago zen dutxak? Hotzak. Bai, hobe. Nega, aukera bat. Txiribuelta itxen bostut jakuzi batera invitaten dut. Invita herrizak invitaten dut. Euskaldunen berbi. Gomez gorria. Gomez gorria. Bagaizkik, kanpinen ebiozulo? Hala, bajo. Ez dut ulertzen ez errez. Malen, baino, zoitan gabiz hemen. Baizuk ez dakixu, birzikletia internazionala dela.
Da orduan nazioarteko elkarrizketara pasabil garela. Soy Clara y soy de Arran. Soy Andrea y soy de Isca. Soy Jabo y vengo de Castilla, de Isca. Pues he venido unas cuantas, la basquetis catalana es un hecho. Es la primera vez que estoy en Euskal Herria. Pues un porrón, siempre mani arriba, charla abajo, alguna reunión, Hace muchos años, pero bueno, lo típico que te decían, ¿no? Que cortan leña y esas cosas, pero ya está. Pues la verdad es que no tenía una opinión demasiado formada sobre la juventud vasca, pero también cortar leña, tirar piedras de 300 kilos y esas cosas. Yo creía que eran así un poco cerraetes, así un poco amargos, pero de buen beber. Pues son gente muy organizada, muy disciplinada y un lujo, oye. Pues sois casi tan guays como los gallegos, estáis a un pasito y muy bien todo. Nada, una vez ya entras, sí que la relación es buena y de buen beber. Pues todo, el bote este ya no, los catalanes, el tópico de que somos ratas, un poquito. Pues muchas cosas, la independencia, el socialismo y sobre todo las ganas de pasarlo bien y mucha energía. El Estado español, enemigo en común. Pues ni idea, yo catalán y castellano a medias. Pues significa algo sobre un mojón de piedra y herría era la marcha o el camino o algo así. Sin más, o sea, herría pueblo. El resto algo parecido, ¿no? O no tengo ni idea. Sácame el frito bat y... Samurtasun tailarrera zoiaz. Bai, Eta ze plan deko zu. berligatzen dugun zerbait, ostia! Dau, korbata roxakin. Elegantean bat. Tipo elegantia nafni, Eta ligatzeko prest. Espero, nebe bai. Bai, nahiz dutxatu, Gu zutan gara, Bilbotik gatoz, eta azken finean egiten dugun estiloa da pixka bat obrin paseon lagoza sordaren sustraiak hartuz, olako talde bat egin, baina amengo instrumentuak sartzen dultzaina eta albokagaz. Bai, gure ustez azken finean olako ekitaldiak antolatzea pixka bat beharrezkoa da, ez da talde gaztentzako irteera handirik, azken finean bakarrik gaztetxeak eta olako gauzak, baina olango tamainarekin edo beharrezkoa dela uste dugu. Urte honetan bakarrik 6 parte hartuko dugu eta ondo egongo litzateke hurrengo urteetan gauza honekin jarraitza eta talde gehiagori aukera hori ematea. Bueno, berez neke politikoa talde bizkaitzarra da. Hirurok Bizkaiko leku ezberdinetatik gatoz. Netzako idei polita Euskal Herriko taldeak bultzatzeko eta apur bat musikarloan Euskal Herria ere apur bat indartzeko. Zenbat trampa? Ez dugu tramparik egin. Lagunak abizatu dugu, lehiaketaren bat dagoela. Jaime eta Ion gira, Txorroskillo taldeko gitarra jolea eta baxu jolea. Eta Antigo eta Zubietatik gatoz, Gipuzkoatik, eta punk musika jorratzen dugu. Joa bezalako proiektua hori erki datozkigu, azkenean aukera bakau hemen gaur gauean Euskal Herriko pila gazteren aurrean gure musika joalizateko. Nik uste ideia nahiko ona dela, azkenen talde gazteek behar duguna hasierarako pixka bat bultzaka da hori eta talde gazteak batez ere jende gazteentzako musika egiten dugu eta interesatzen zeguna da gazte jendeari heltzea eta horrelako gazteoioa ezelako ekimenek laguntzen dute egun batean adibidez talde gazteentzako kontzertu bat egiten eta hurrengo egunean
talde famatuen kontzertuak eginez, nik uste laguntzen duela esente talde txiki horiek ezagutzera ematera, eta ez dakit. Nik nahiko ondo ikusten, eta guretzako pertsonalki oreoa da hemen egotea.